Ni naiz Leon Bilbao artean jaioa. Jaio nintzen, 1900 damasegarren urtean, abendun 19. Da, ibilin ez albokaioten, irikatzi zuten aitek. Aitek puntuek, zan albokerue, dak irikatzi zuten. Bueno, ni Mauritia Aldeiturriaga naz. Zeberion jaioa, egien jaioa. 1904 jaioa, urrien, 22 jaioa. Da, 12 urtegaz, hasi nintzen fanderoioten Joaquin Goti, Jose Rotaetxe, da Juan Txapelegaz. Bueno, oin joko atera porruzaldia buelta bikoa. Yeah.